Bueno, Gabon. Ordekutanok gai ordena. 10 puntu dauz, da parte errebuek eta galderak, eta hortik aparte, deklarazio instituzional bat. Eta dauz, 5 puntu kontu emoti dienak, eta horrek orokorrin batera etxen dugu, baten bate gure badeu, saldu bai horrek kontu emotiek. Da, bueno, ziera bongotzaku eta betiko lezengo dugu. 2017ko urriaren 25 izan dako batzarri dagokionak eta onartzea. Honen ganean, zeu zer esateko? Hau bat ez onartzen da. Kontu emotekoa direnak, 2., 3., 4., 5. eta 6. puntua dira. Bueno, esan du moduen horrek puntuek, ogasun komisionetik paseta dauz, baina hortik aparte, baten batek zeu zer esan gure badeu, esan dizela. Beste barik orduen, 7. puntura pasako gara. Gernika Lumoko hiri antolamendurako plan orokorraren 14. aldaketaren behin-behineko onespena, lurzoru industrialean merkataritza eta txikizkako salmenta jarduerak arautzeko. Proposamena da, Gernika Lumoko hiri antolamendurako plan orokorraren 14. aldaketaren behin-behineko onarpena, lurzoru industrialean txikizkako merkataritzarako jarduera arautzeko eta hori guztia Trion Planes y Servicios SLP enpresak idatzitako agiriaren arabera. Akordio hori espediente eta behin-behineko onarpena duen plan orokorraren 14. aldaketaren agiri teknikoa bidaltzea Euskal Herriko lurralde antolamendurako batzordeari. Txostena igor dezan, aldaketa lurralde antolamenduko tresnei egokitzeko. Horrez gain, estatuko, autonomiako eta aldundiko administrazioetan kompetentziazkoa diren arlo sektorialei ere egokitzeko. 3. alkate jaunari almena emoten zaio, erabaki hau gauzatzeko beharrezkoak diren xedapenak eman ditzan. Hori da proposamena. Bai, arratsaldean, gu puntu honetan asteri dengo gara, eta ez dakit oraini azaldu gure iritzi edo... Bai, bueno, azkenean ekainak 28ko batzarran esan gendu moduen, konturatzen gara hau egokitze prozesu batala, aporen barruen, garapenaren barruen eta kokatzen dela, argi dago ez apo barria garatzeko eta lantzeko prozesua eredua ez dela geurea, gu beste modu batean nengo gendule. Argi dago naiz eta azkenean egokitze reglamentario bat edo izan hau guztiaren arrazoia beste antzeko negozio batzuk eta tartean dauzanak araudian aldetik bere logika dekona, gu ez gauzela doz eredu horrekin. Gu kritikoa gara merkataritza eredu horiekin, gure arrazoiak azaldu genuzan orduan, eta berdin mantentzen ditugu arrazoi berberak. Ikusten dugu, bai, nahita esko dirudiela gaur egunean olako merkataritza negozio handiak edo ertainak eta onartu beharra, araudia hortik doala, baina beste alegin batzuk egin barko litzateke zela, beste produzio eta konsumo mota batzuk eta indartzeko eta lantzeko. Eta gure eredua hori danez, bere horretan jarraituko dugu.
Bueno, ekainien 28 osoko bilkuran Lumon, itxigen duen niko argi gure ikuspuntue, eta segur ondo esan zu moduen, horra lege batzuk gure ganetik esaten debenak zerren bidan, ez da. Da, bueno, gu baietza mongozagut, proposamen horregatxik ikardu osoko bilkura honetara. Beraz, bosketara pasoko gara, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, zortzigarrena, Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak, plazak eta oinezkoentzako eta ibilgailu guneak eta baita elementu estrukturalak eta apaitzekoak ere mantendu, konserbatu eta konpontzeko zerbitzu publikoaren kudeaketa kontratua adjudikatzeko aurkeztu diren eskaintzak sailkatzeko proposamena eta ekonomikoki eskaintzarik onena aurkeztu duen enpresari agiri guztiak aurkezteko eskaera egitea. Proposamena da, lizitatzaileek aurkeztutako eta onartutako proposamenak sailkatzea, Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloia plazako eta oinezkoentzako eta ibilgailu guneak eta baita elementu estrukturalak eta apaitzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko zerbitzu hori ematekoak, kontratazio mailak emandako proposamena kontuan izan da, eta urrenkera honen arabera, Bidezain SL-ri 84,70 puntu, Legazkori 74,50 puntu. Bidezain SL enpresari errekeritzea, eskaera hau jasotzen duen urrengo 10 laneguneko epearen barruan aurkez dezala, udaletxeko erregistroko horrean honako dokumentazio. Plegu honetan kontratatzeko eskatutako baldintzak bidezkotzeko agiri administratiboak. Zergen bete behar guztiak beteta dauden bai esko ziurtagiria. Diru zaintzan dauden datuak harakatuta, udalako ofizioz aztertuko du, Gernika Lumoko udalarekiko burutzapen epean dagoen zerga bete beharrik ez duela zorrean adjudikazio dunak. Gizarte segurantza edota kasua balitz dagokien mutuarekiko bete beharrak egunean dituela egiaztatzen duen ziurtagiria. Kontratazio organok eskatutakoaren eta sektore publikoa kontratuak egiteko legearekin bat egindako testuaren 3 eta 4 artikuloaren arabera, kontratuaren burutzapenerako atxiki edo erabiltzeko konprometitutako bitartekoak benetan dituela egiaztatzen duen dokumentazioa. Eta udaletxeko diru zaintzan udalaren aldeko 83.003,2 euroko behin betiko garantia gauzatu dela egiaztatzen duen ordainagiria. Egungo ekitaldiko alta edo jardun ekonomikoen gaineko zergaren matrikulan ez duela baja emon adierazten duen aitorpen arduratsua. Aipatutako epean eskaera honi modu egokian erantzun ezean aurkeztutako eskaintzari uko egiten diola ulertuko da. Eta honako akordio hau Bidezain enpresari jakinaraztea. Zer esateko bada? Bueno, bosketa enguru. Proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, Eria eta Merkatu Saileko zinegotzi arduradunaren proposamena, Gernika Lumoko udalazokako barne araudiaren aldaketaren hasiera bateko onespenerako. Proposamena da hasiera baten
Honestea, Gernika Lumoko udal azokako barne araudiaren aldaketa. Aldaketa horren xedea da, baimendutako salgaien zerrenda luzatzea, honako jarduera berri bi hauek jasota. 19. puntuan edo epigrafean izango zen prestatuak dauden janarien salmenta. Bertan establezimenduen prestatuak eta bere osagaia gehien bat saltokian saltzeko baimenduta dauden produktuak izanik. Saltokiak eduki beharko ditu osasun legediak eskatutako instalakuntzak eta prestatutako janariak ez dira jendearen eskura egongo. Eta beste epigrafea 20. ostalaritzako jarduera. Taberna, kafetegi eta antzekoak, kopauak eta noak prestatzea barru. Saltokiak eduki beharko ditu osasun legediak eskatutako instalakuntza guztiak. Espedientea, informazio publikorako ikusgai jarri, 30 eguneko epean, Bizkaiko aldizkari ofizialean, eta iragarki taulan, alegazioak eta erreklamazioak aurkezteko. Epe horretan aurkako alegaziorik edo reklamazioak aurkeztuko espalitz, araudiaren aldaketa behin betiko onartutzat joko da, eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da testu osoa indarrean sartu dadin. Hori da proposamena. Bueno, irakurri ingot zerenganien dan eta nondi datorren aldaketa hau. Bueno, hace ya 26 años desde que la Plaza del Mercado rehabilitada se puso en marcha con su correspondiente reglamento de régimen interior. A lo largo de estos años, los mercados han ido evolucionando para adaptarse a los nuevos tiempos, ampliando o reconvirtiendo su actividad. Tenemos ejemplos hasta de sobra y en nuestro caso también hemos considerado que sería conveniente la modificación del reglamento para que nuestra plaza sea más competitiva. Los propios comerciantes de la plaza nos han comunicado su interés en que esta modificación se lleve a cabo y la Asociación de Comerciantes y Hosteleros de Gernika Lumo también. El Plan General de Ordenación Urbana lo permite, la Delegación Territorial del Departamento de Salud del Gobierno Vasco ha informado favorablemente y la Oficina Técnica también. Bien, pues lo que se propone en este caso es ampliar las actividades. Ampliar el artículo 8 del capítulo 1 del título primero del Reglamento de Régimen Interior del Mercado Municipal de Gernika Lumo con dos nuevas actividades que aparecerían recogidas en los puntos 19 y 20. El punto 19, que ya nos ha dicho John, dice: venta de platos preparados, cocinados en el propio establecimiento y en los que los ingredientes principales estén constituidos básicamente por los productos autorizados a la venta en el puesto. El puesto deberá estar dotado de las instalaciones que la normativa sanitaria exija y los productos elaborados no están al alcance del público. Por ejemplo, en el puesto de venta de bacalao, de lo que se trata es de que pueda también allí preparar las cazuelas y venderlas. Ese es el ejemplo más claro. Y el artículo 20, el punto 20 dice: actividades de hostelería, bar, cafetería y similares, incluida también la elaboración y venta de aperitivos y raciones. El puesto deberá disponer de todas las instalaciones que la normativa sanitaria exija. Bai, bueno, gu sartu barik baloratzera horiek izan behar direzen aktibidade barrizek edo ez, edo bueno, eskaera bat abor, eta ikusiko da, baina bai joango gara igual apur bat oinarrira, ez? Orain hilabete gutxi batzuk, zuk esan dozu hemen onartu genduen arautegi berri bat, eta onartu genduen arautegi berri bat, 26 urte pasa zirelako eta derrigorrezkoa zan egitea, bai? Hortik gutxira gainera, adjudikazioak egin eta gero berriro hartu genduen gaize, ze bueno, batzuk ziren entera, edo zakize gertatu zen, eta baia berriro etorri zen gaize, eta mai gainean eduki genduen, emoten dozku opor bat, ez dakite, igual improvisazio maila bat dagoela horretan, eta uste dugu improvisazio maila hori dela hausnarketa bat egin ez dalako. Zuk esan duzu orain, Iñaki, que los mercados han evolucionado eta egize da, y que hay que ir adaptándose a la actualidad. Hori da guk egin ez duguna. Arautegi hori praktikamente aurrekoaren berdina da, orain duela gutxi onartu genduena, eta ez du egin hausnarketa minimo hori. Hausnarketa bat, non, bueno, pues nik uste dut merkataritza maila, ostalaritza, turismo eta merkataritza maiko partaideape honen zeran hausnarketa barruan egon behar dire, gu guztion artien baitxe,
Eta uste dudalako hortik arautegi, ez dakit, baten artean pentsatutako arautegi eguneratu bat aterako dela, eta ez kopia, eta orain partze bi ipini, ze honek eskaintza o eskaera hauek etorri dire. Ni gogoratzen dut, azkenengoko toki garapeneko bileran, uste dut martzoan izan zara inigo, txarto ban negozan goztazu, perko dala eta egin gendun, eta hori, eta han bebai komentan aban, merkataritza maize, merkataritza, turismo, eta ostalaritza, que titula luzea deko, merkataritza maize, aspalditik ez genduela egiten, eta, bintzat nik dakidala, Eta, ondo egongo zala deitzea merkataritza mai hori, eta, zuk hemen dekote apur bat literalki aktan jasotakoa, batzordeko presidenteak adierazten du merkataritza, turismo eta ostalaritza maila deitzeko asmoarekin egon zinetela, baina, eurek eskatu ebila apur bat itxaoteko, baina arata guztiz be, maila deitzeko asmoarekin gelditzen da batzordeko presidentea, eta hau gainera zeu jaso dozu. Eta, abenduan gauz, eta ondino ez dugu mai hori euki. Esan nahi dodana da, horrek variable guztizek, bai jentearen partaidetza, eta gero, pasadan, aurtengo 6 hilabetetan zehar enplegu planetan, egon daba pertsona bat kontratatuta plazaren egoera azterketa ez dakite oso ondo, ez daukat ondino emaitza, eta eskatu gure neuke gainera aprobetzatzen dut, horren emaitzak eskatzeko. Imaginatzen dut, teknikari horrek egingo bala, egoeri ez bakarrik kanpokoa, noizbenka etortzen den saltzaileena, noke barruko egoeri nabe bai, eta horrekaz badakit bilduta eta ibili dela. Horrek ere balio aldozku hausnarketa hau egiteko. Eta, batez be gero informazioa emoteko, edozein herritarreri be jakin dizen, orain nobedoso dan platerak eginda saltzeko edo bertan egiteko eta gastrobar delako hori bebai egongo dala, aukera hori eta jentea informatu bebai. Orduan, hau guztia esan da, guk eskatuko nuke momentuz mai gainean usteko erabaki hau, edo, ez dakit erabakize, segun eurek eskatu da binak eta zepresadekien, baina bai planteatzen dugu hausnarketa hau egitea. Eta ez hartzea orain artikulo 2 arautegi honetan, orain emonda datozerelako 19. Puntu horiek, eta arautegi osoa hartu eta erreflexio minimo hori egin, jakiteko zer behar dugun gure plazan, Zebadeko guz, hotzara hau egiteko minbrazko estudizioa eta jentea honetaz dakiena. Orduan konsulta digun eta denon artean proposamenak egin daiguzen. Ni pentsetan dut hausnarketa egin dauzela, bai gure artien eta bai merkantaritzarloko eurebe bai egin jedeke, berbaino gu, da ni pentsetan dut hau ona dela. Da orduen, perko be ja martxan dau. Da aurrerantzien zozer barrezie urtetan badeu, ez da egon gorazorik, ona bada, sartzeko. Horrek ez gure esan, hau maigane ditzi bidala. Iñaki, igual maiganin ez da itzi behar, baina arautegiz ikutzen bagoaz, eginda zegoen arautegi bat, eta ontzat eman genuen arautegi bat, egitera bagoaz, eta artikulo 2 gehitzu, zergatik ez dugu apur bat gehiago garatzen, edukina, eta partzeo bat emango du bestela esan dute moduen orain artikulo 2 hartu eta bizar eskatuko bada ez dakite, totokeri bat izango dute, baina igual zapatak bertan konpontzeko zera eta gaur egun arautegiak ez da hori jasotzen eta jaso behar dugu barriro. Egin digun hausnarketa bat, hausnarketa zeuek seguru egin dozuela ekipoan edo danadalakoan, baina badeko guz ez dakit kontutan hartu dozu esen emaitzak, plazako estudioaren emaitzak, ez dakit ez badakiz hori a posteriori izan da, gero izan da, orduan emaitza horiek ez dira kontutan hartu. Arautegia aprobatu genduen hori egin baino lehela godot esan. Orduan, zergatik ez dugu aprobetzatzen 2 puntu hauek sartzera goazela egiteko zozer potenteagoa. Nik uste dut danon onerako dala, plazien onerako. Nik apurtxu bat erantzut jarran, Aipatu zunari buruz, enplegu plan lokaletan martxoan eta aipatu gendune, pertsona bat hartuko zara ikerketan lan bat eitzeko, haren pertsona horren lana uda sasoiena bukatu zen,
eta merkataritzako teknikari sekundio txostena esteko pres. Nahiko txosten majoa esan dozte prestatzen da biela, eta bera zolantzak ikusten horri piloko dela alneban ikusia. Orduan ondino esteko sondorizo denak. Orduan hori ukiko du, eta bai azoka aldekoa, gehi barruko, eraikineko barruko postuen inguruko hori perkoa be martxan jarriko dugu. Ja, ontze hasiko dire abenduen, eta 4 hilabeteko epien, martxo sasoien amaitzuko dabe. Aipatu, hau komente dugu, merkataritza mailari buruz, ez dakitze, merkataritza maila definitu zanien, ez dakitze interpretazioz berdinak itzen baguz merkataritza maila horretaz. Merkataritza maila ni pedaitzetzetolan, simplifiketearren, baina merkataritza turismo ostalaritza. Adibide moduen, ni behintzet hori sortu gendun merkatari, ostalari eta turismoko eragileek lotun edo punto de encuentro bat eukide izien. Baina askotan dauz, kai asko merkatarizekaz lantzen duguzenak dakigune ez tekela eragin edo kalterik edo ez da bera eukiko. Inor kontran bestarloetan daudela ostalaritza eta turismoan adibidez. Eta merkataritza gaiari buruz, azikeran bai, nik hemen da punta dekot bitxu, lehenengo merkataritza mailan, temas que salieron, iluminación de calles comerciales, OTA, cursos de formación relativos a comercio, gauetako argia, merkatu presa de etorkizuna, bidebus, aparcamiento en vertical, policía municipal, necesidades de personal para ellos, en picos de demanda, venta ambulante, campaña de promoción de comercio local, implantación de nuevos supermercados, fiestas de Guernica, urtentzin gai horrek, definitu genduzen perioide batzuk, iluminación plaza de mercado, seguridad ciudadana. Iluminazioa urte horretan bertan ja emontzegun erantzune. Plaza de mercado eurrekoatan aipatu dugu moduen ja proiektu mardu baten sartun gauz. Ondorioz, merkataritza maila periodotasune izango da seguramente 5-6 hilabetekoa. Deitzekotan gauz datorri gien, geu behon gara deberik eitzeko. Eta eurepe bai, eskakizune eitzeko. Merkatarizekaz nik esango neke hilero batzen garela. Eta nietenik arizek, azte betero eurekaz, behintze telefono dei badeko. Entonces, merkataritza mailan deitzuko dugu, eta baina bai izen dabe bai, gaiek eta aurrera pasuek emon arte. Horraitzik izen da, Eta gero, Iñakik esan da moden, jokasu honetan, eske uste dugu, hain argi dauela, bi erabilpen horrek, regimen interno horretan sartu behar diela, ez dugu litzaron nahi zen. Eta geuze duten moduen, aldan inen gupe gure udaletxik dekon baldintzan barruen, agilezia purote eukitzie, bi geuze inope kalterik ez totxona ikusten, eta hainbeste merkatutan martxan jarritza uzena, ez dugu itxaron nahi perkoa bukatu arte hori egiteko adibidez. 4 hilabete horretan, nik ustot kalte ingolekira bertan barron dauden saltzaileri. Hori zen da posturi, gure. Hain argi eukidu danok, onuragarri zala, eta ez teknikari, ez merkatari elkarte, ez bertako saltzai, inongandik ez dagoa hainbeste kalterik, eta teknikari posibila ikusi gabe, ez du ikusi. Ez du ikusten partzen modu, baizik eta agilezi harin itzen dugu aldaketa hori, eta ero ikusko dugu. Hori da. Nik ez dut esan gure ez dire zerik egokizek, eta enago eskaerien zeran inguruen hitz egiten. Bi eskaera dauz, eta desberdine bizek, eta gaur egun arautegizek bere baitan ez da bezen akartzen, horregatik moldatu behar dugu. Nik esaten dudana da, nik ez dakite zuek zelan ikusten duzuen, ja galdera da, aurrera joan behar badau, aurrera, baina ikutuko badugu arautegize, ikusi daigun, apur bat, lehen esan duten ez dute berriro errepikatuko. Zergatik ez dugu eguneratzen, eguneroko emaitzak eta aukiko dugu zen, eta hori guztia zergatik ez dugu, eta merkatarizekaz bebai, zuk dinuzu lehenengoko bilera horretan, gu ez ginen egon, ez gintuzuelako gonbidatu, eta lehenengoko bilera horretan, irakurri dozu zen puntuetako bazan, plazako etorkizunagaz kezkatuta egoazala, orduan. Horregatik dinot, danon artean, egokitzu, eta Iñakik esan dagoen, eta dauz nago horregaz zelan evoluzionatu egiten dagoen guztiak, eta egokitzu egin behar da, eta gaur egunekortasune emon, edo zer hori, kolore hori, ez? Orduan nik eskatzen dudana da, arautegi hori, ez izteko, gure talde pentsatzen dau, momentu egokize dela, ikutu bat emoteko arautegiziri bi artikulu horietaz aparte, igual, baina eguneratu.
nahi petzat argi geratu dira gauzek, apurtxo edo zitxu ez esan. Hori plazien zan barriz diontxe eta 7 urte dolan. Da gauz perbetan hor barruen dauzen puestoan ganien, ez da? Eta 5-6 urtien aporte senyorek inopeste bain. Inopez. Ez kanpotik, ez barrutik, inopeste bain. Eta ondai proposamen bat. Bainakik esan debena. Da ganera eurek bertan puestoa dekenak eskatute, eta ondo dau. Da dekoz, baimen guztizek, inak esan den moduen, bai sanidade partetik eta informe guztiek positiboa dire. Bueno, eta hortik aparte, aprobe da perkoan proiektua ajudike da, eta aprobe da gastu hori plan hori, komerzioan aldeko plana, edo ez da baidatzeko eta guzteko, seakaz dauen, da zela mejora lehizen, eta holoko duzek. Bueno, esan dutena, eta 7 urte ondoren modifikazioa dau eurek eskatute baimen guztiedekoz, da uste gu positiboa dela, da gusten dugu maiganien itxiberek ez dekola. Gero, amendik aurrera, zeu zer barriz sartun bier bada, da positiboa bada, sartungo dugu. Etxik bosketara joango gara. Proposamen honen aldekoak, hau batez onartzen da. Eta 2017ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Euskara auzolan. Euskarak lankide nahi eta behar gaitu. Urtearen 365 egunez. Euskara urtean egun batez dugu ospakizunerako gai eta 365 egunez langai. Elkarlanerako gai. Adostasunerako gai. Eta ospakizun eguna baliatu nahi dugu hain zuzen ilusioaren auspoa haize berriz betetzeko. Indar berriez sendotzeko, denok eginala. Hori behar baitu euskerak, hori behar baitugu euskara guztion Espainetan. Kaleetan, etxeetan, ziberespazioan, lantokietan, pantailetan, paperetan nahi dugunok. Ilusioa eta elkarlana, auzolana. Ilusioa eta elkarlana inork garai likidotzat definitu dituen gure gaurko hauek euskaltzaletasunez borborka jartzeko. Ilusioa eta elkarlana euskararen lurralde eta esparru juridiko guztietan, ahalik eta erarik bateratuenean. Gure hizkuntzarentzat etorkizun bizia irabazteko. Elkarganako aditasunez, elkartasunez. Ugari izan dira han hemengo herritarrek euskara eskuratzeko eta lantzeko egindako ahaleginak. Hor dugu euskarak elikagai ezinbestekoa duen euskaldun berri andana da itxela. Hor ditugu seme-alabak euskaraz ikasi bezaten nahi izan duten guraso erdaldunak. Hor ditugu dakiten euskara Espainetan dantzatzen ahalegintzen direnak. Zenbat alako azken hamarkadotan. Zenbat ahalegin pertsonal, zein kolektibo, publiko, zein herri ekimentokoak. Horiek guztiek zor diegu euskarak bizi duen errealitatera. Orain eta hemendik aurrerako urteetan euskararen erabilera etengabe eta bizi-bizi areagotzea dugu langintza nagusi. Ezagutzaren handitzearekin batera euskararen aldeko hizkuntza ohituren aldaketa sakona gauzatu dadin. Mingainean dantzan jartzeko premia dugu, eta biztan denez, mundu aldakor honetan kantu eta kontu berriak behar ditugu horretarako.
bide berriak, bide guztiak. Hala nahi zuen jokatu Lizardi handiak literaturgintzan. Hala behar du euskerak, halaxe behar du euskalgintzak ere. Emankor gertatu dira, biztan denez, ibiltako bide asko eta elkarlana da emankortasun hori auzolanean areagotzen giltzarria. Une aproposa da administrazioek eta herri ekimenak auzolanean bide berriak zabaldu eta gehiengo soziala euskararen alde egotetik euskararen alde egitera eramateko. Euskara erabiltzera eramateko. Une aproposa da euskararen lurralde eta eremu guztietako herri aginteen arteko lankidetza ere berrikuntzaren bidetik sendotzeko. Erabileraren mesedetan eta euskarak elkarlan horien guztien premia du, ezinbestez. Ideien konfrontazioari uko egin gabe irtenbideak adostuz, bakoitzaren eginkizun eta erankizuneko errespetuz, elkarganako leialtasunez eta denok norabide berean bultzatuz. Bakarka ezinezkoa da. Auzolanean guztiz ilusionagarria. 365 egun. Musikari bakar batek ezin du orkestra oso baten doinu aldatu. Zuzendariaren eta gainontzeko musikariaren laguntza gabe. Euskal hizkuntz bakar batek nekez aldatuko ditu hizkuntza ohiturak gizartearen babesik izan ezean. Hizkuntza ohiturak aldatzeko bide luzean euskararen aldeko gehien sozial aktibatu behar. Euskararen lurralde guztietako administrazioak zein herri ekimena. Lurralde eta eremu guztietako erakundeak. Gizarte ekimeneko euskalgintzako taldeak zein bestelako esparruetakoak. Euskaldun osoak, euskaldun hartzaileak eta erdaldunak. Malgutasunez, herri bakoitzaren errealitatera egokituz, tokiko eragileekin urratsak adostuz, parte hartzaile guztiak ahaldunduz. Euskaltasunaren zua indartuz, ala Angelun, nola Andoainen, Barkoxen, zein Barakaldo, Eltxiegon eta Erronkarin. Auzolana da bide bakarra. Hizkuntza ohituren aldaketa kolektiboa izan dela edo ez da izanen. Euskararen eguneko gure konpromisoa datozen 365 egunotan izan dadin lan egitea. Auzolanean lankide zintzo. Euskara auzolana baita. Bai, bueno. Go adierazpenagaz bat gatoz, baina zertzu gehitu nahi genioke zera testuari. Ze horre entzun dugun moduan ez eta 60 urte pasatu ondino gure hizkuntza berreskuratzeko premia larrian ikusten gara. Euskal Zaleon, zuk esan duzu, Euskal Zaleon atibazioa derrigorrezkoa da, baina ez dugu uste nahikoa danik. Uste dugu beste neurri batzupe hartu behar direla. Gure ustez gainera gaur arte eramandan hizkuntza politika eraberritzeko momentu aproposa da, hainbeste urte garrenean, urteetako hizkuntza politiko berriaren oinarri barriak jartzeko uneriko berena dela uste dugu momentu hau. Holan dinoi soziolinguistikan adituape, orain arteko politika guztiak goia jodabela eta lehen esan dugu moduan egokitzu egun gaur eguneko egoera da eta asmatu gauza berriak eta euskararen alde danoke batera zuk esan duzu moduan egin. Gure etxe barruen badeko guzer egin, barriro behi piniko dut adibidea Gernika Badabil aldizkarikoa aurrekoan be komenta gendun eta salatu gendun, ez gu bakarrik aurreko legegintzaldian EAJP egin eban, txartu ikusten ebalako hainbeste artikulotatik edo hainbeste berritatik, erdarak daukan indarra eta euskaratekona.
Oraingoan, bueno, ez da siquiera ekilibrio batera iritsi 50-50 begiratu dugu, 21 artikulu dauz gazteleraz eta 18 euskaraz. Eta guretzako ez da nahikoa udalarena da, udalak ejemploa, eredua izan behar dau, eta eskara izaten eredua, ezeren eredua olako publikazioekaz. Eta gero, adierazpenak eta oso ondo daude, eta gainera hau batez ateratzen direnak perfektoak dira, edo iaia perfektoak betetzeko, gero bertan esaten dana. Iazko adierazpenien adibidez, Euskararen eguna dala eta hemen gogoratuko dauzue, geratu ginen, ala esaten zan, urrengo plaza edo kale berriari, ipiniko genuntzola Euskaldun berria izena. Bai, egonda hortik ona, egonda aukerie, zera plaza Barribet egonda Labauria deitu izan duguna, eta bueno, beste Euskaldun berria izenagaz, eskara gogoratu begin, eta adierazpen adin hori holan izango da. Ez dakit asmo horrekin jarraitzen dugun urrengo aukeran hori izango dan izena, edo adierazpena paperean eta idatzita bakarrik geratuko dan. Ekaineko plenoan be, eta literalki irakurriko dut, hor badauz, eta egon dira ikerketa soziolinguistiko batzuk eta kezkagarriak izan dira emaitzak, bai? Literalki irakurriko dut aktan zer esaten eban. Irati Bidaurreta Andreak errego bat egiten dago. Ekainaren hasieran Euskararen kale neurketa soziolinguistikoaren emaitzak eman ziren eta honen arira Euskara zerbitzuak neurri batzuk proposatzen zituen eta bereziki aurren erabilera jaitsi delako. Hausnarketa talde bat sortzea proposatzen dute eta horretan eragile desberdinak osatuta izateko, beste parrafo baten, Marisa Aldamiz Etxebarria Andreari ondo deritzo iniziatiba hori. Euskararen plan orokorra lantzen hasiko gara 2017an, esaten zu, amaitzen delako aurrekoa eta neurketaren datuak entzun genituenan gure ondorioak atera ditugu. Udaldia pasatzen denean, batzartuko gara alderdi, sindikatu eta eragile guztiekin ikuspegi orokor bat emateko nondik joan beharko lukeen euskara plana eta denon artean egingo dugu berba. Hori izan zen pasadan ekainean eta abenduan sartzen gara bihar, eta honi ez daukagu barririk, igual zuk zozera aurreratu eta aukiko zu. Bueno, neke, ez dut ulertu ondo, hau jon, hau puntu ezer da, deklarazio instituzionala? Da deklarazio instituzional bat, eta erantzune da kritika bat. Nik hola nukusten da bentzet. Kritika petza dut hor, puntu honetan, momentu honetan ez direla, gero erreguk eta galderatan igual, baina oin, deklarazio bat inde horren erantzune gehitxuen bizak horreri. Hori erantzune? Ni apurtxo deskoloketan hau. Ze, claro, que se bada deklarazio instituzional bat eukitzie, egoli edo ez ados, da, gero beste que se bada kritika da aparte, ez da. Ni peza dut holandala, baina, bueno, jain da. Ez dut petzan horreri gehitxu biziakonik hori, ez da, deklarazio hori izango da. Vale. Nik argitzeko, espada, arazorik deko zuenatan jartzeko, ze alkati deskolokata bada, zu ez dakizelan zauzen, Jon, baina gauzak kokatzeko bere lekuan. Jon, zu zelan zauz deskoloketa, zan. Bueno, gauzak bere lekuan izteko asmoagaz, guk adierazpena onartu egin dugu, esan dugu, oso ondo ikusten dugule, gure ikuspuntutik unea dela berritzeko hizkuntza politika guztiak, eta hori baino ez dugu gehitu. Eta gero, igual Jose Mari, igual erregu eta galderatan egin beharko genuke, egin behar bada egingo dut barriro, baina Euskararen egunean, pasadan Euskararen egunean, adierazpenean, onartu genduen ez gauza bat eta ez da bete, nik horren erantzuleri Marisari galdetu gure izan zat, abertzelan dauen, ez dut uste horrek inor deskolokateko besteko indarra dekonik. Ez. Josetxo, deklarazio instituzionala da gauze bat, eta erreguk eta galdera da beste bat. Osea, gauzek ondoen guz, ez da? Protokoloak lan marketan dugu. Deklarazio instituzionala egin da, dano gauza doz, da gero, beste gauza bada, erantzunak eta horrek alterak eta horrek beste puntu baten dauz.
Bale? Uste dut badagoela beste adierazpen bat, ez? Bai. Galdera da, Galdera bat zuri. Galdera bat. O joneri, ja, gero entzuten du protokolo galan izaten dauela eta olako gauzak eta adierazpen izateko danon adostasun leuki behar dauela uste dut, ez? Eta guke, edo sartu dire guke bialdu dugu zen puntuak, eta orduan adierazpen izango da, edo bestela mozino bat izango da, hola ulertzen donik. Edo zintasutan be, bosketa inbarko litzateke, segai zerrendan ez dago sartuta hori. Baina ez dakit bat omatek proposatzen dauen. Nik proposatzen dut irakurtzi hau, azaroko eta bosteko adierazpena. Bueno, orduen puntu moduen sartzeko, Ez que ni lehenbe, ni bozera mailan batza beron gara, eta ez do jakin ondo, zelan izendan hori nik hor lio bat okindot, da nik ez do jakin, da irakurri bestotein aportazio barrizek edo horrek. Hori ez dut nik eukin. Da nik ez dakitz. Benetan, da egiz izen da holan. Hor dau eudelek proposatu neko geuse bat, edo testo bat, da hori itzen da urtaro adierazpen instituzional moduen. Oin, ukusten dut dauzela aportazioa gehitzeko horreri, eudeletik aparte, eudelen talde politiko guztiek aprobetneko geuzie horreri aportazioa gehitzi. Hori dau. Baina, klaro, horrek aportazioak espadire eitzen, jadanok ez gauzadoz. Da etxi zen bida. Mozino moduen, eudelena edo proposamena einzuk, eta gero zuek itzen duzue hori gehi bestie, edo zelan. Ados gauz eudelen egazala ez. Ze, ados espagauz ja deklarazio instituzionala ez da. Adierazpena ez da. Adierazpen instituzionala ez da. Osea, da, mozinoa, eta zuek horrek aportazioa egiten dozu ez, da beste mozino bat, edo zelan da hori. Ondo jakitzeko. Gauza bat. Ez garela konpondulen bozera maien batzordean, eta ez direla, bozera maiek ez direla ondo ulertu. Uste dut hori pase dela. Bai, bueno, aurreko osoko bilkuran onartu genduen adierazpen bat, niokena bena irakurri, berandu iritsi nintzelako, eta en bibo irakurri izan, eta esan gertatu. Dinot, gauza bat esatea etxik. Eta bigarrena, adierazpena bada, ezingo dut zauz komentarioak egin. Tardun, ez izeti hobeto, holan aldo okure... Baina, bueno, lehen esan dugu lez, erreguek eta galderak dauz, eta lehengo adierazpena dako badeko zuezen erreguek eta galdera oneri bebardin ez da. Gai zerrendan sartzeko urgentziaz eta eztabaidatu egin behar da eta mozino moduen, ez? Hori esaten nau, ia eudelena, ados bagauz danok, edo ez bagauz. Ez bai, orden, mozinoa izango litze? Zuek zen mozinoa eta guk gurea. Bale, hori izaten nau, besterik izaten nau ni. Hori bakarrik, bale. Baitzi mozino bi dauz. Bate eudelena eta gero beste bat. Da, bueno, horrek ez da behidatu eta boskatu. Da, listo. Oin argi dau. Nik hori esaten izan lehen hori. Bueno, orduen mozinoak eztabaidatu ahal izateko eta boskatzeko, lehenengo urgentziaz boskatu behar da. Urgentzia, horren urgentzia. Horren aldekoak, hau bat ez onartu. Emakumeen ganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna.
begirada berria emakumeen aurkako indarkeriari. Azaroaren 25 dela eta emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna berriz azpimarratzen dugu indarkeria mota honen izaera estrukturala eta gure konpromisoa agertzen dugu emakumeen aurkako indarkeriatik libre egongo den gizarte baten alde. Era berean, nazioarteko zuzenbide esparruarekin bat, berresten dugu badagoela loturari genero arrazoiek eragindako bazterkeriaren eta emakumeen aurkako indarkeriaren artean. Emakumeen aurkako indarkeriak eragindako biktimei eta hartatik bizirik irtendakoei laguntza zerbitzua bermatzea ez ezik beharrezkoa ere bada esku hartzearen plano guztietan jarduketak planteatzea. Prebentzioa, detekzioa, arreta, babesa, koordinazioa, justizia eta erreparazioa ere bai. Emakumeen aurkako indarkeriatik libre egongo den berdintasunezko gizarte bat eraikitzeko dugun konpromisoa oinarritzat hartuz, dagokigun erronka da erreparazio eskubidea emakumeen aurkako indarkeriari emandako erantzunean sartzeko. Horretarako eskura izan behar ditugu indarkeriaren eta berroren adierazpide guztien inpaktuak ikusarazten lagunduko duten baliabideak. Deslegitimazio soziala xede harturik. Beharrezkoa da ahotsa eta protagonismoa ematea, bai indarkeria matxistaren biktimei, bai beroien elkargune diren elkartei. Erreparazio bideak proposatzeko duten zilegitasuna aitortze aldera. Erreparazio honen helburua indarkeriaren biktimak eta hartatik bizirik irtendakoak guztiz osatzea izan behar da. Hortaz, barne hartu behar du inplikaturiko zerbitzu eta sistema guztiak hobetzea, nola eta horiek guztiak sistematikoki aztertuz. Beraz, emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egun honetan pasadatu dela ja, honakoa agertzen dugu. Gure konpromisoa agenda politikoan indarkeriak eragindako emakume biktimekiko erreparazio eskubidearen aitortza eta horri buruzko hausnarketa sartzeko guztiz osatu daitezen eta indarkeriari gabeko bizitza eskubidea gauzatu ahal dezaten. Gure konpromisoa udaletan plan eta neurri estrukturalak edatzen eta hobetzen jarraitzeko edo hala badagokio abian jartzeko. Indarkeria matxistari aurre egitea xede, emakumeen kolektiboekin eta kolektibo feministekin batera, bai alaber gizarte zibilarekin eta herritarrekin oro har. Gure konpromisoa gizartean aldaketa estrukturala bultzatzeko. Hartara, herri erakundeak, komunikabideak, lan, kultura, gizarte eta ekonomia esparruko eragileak zein gizarte osoarenak inplikatu daitezen. Eta gure ardura indar politiko guztien eta erakunden adostasunaren bitartez beharrezkoak diren baliabideak eskura izan daitezen. Xedea izanik emakumeen aurkako indarkeria gure gizartetik desagerrarazten aurrera egitea. Bueno, Leire, hori argi izteko, nok aprobeta da hori edo eudelek edo? Eudelek atara deu azaroaren 25ko adierazpen instituzional moduen talde guztiak adostuta dagoa. De hecho, PP eta Podemos izan ezi, bai, danak. Bai, hori dau, eudel da, dauz, udaletxe guztiek, eta alkate dekenak, eta hor dauz, PSE, PNV eta EH Bildu. Beurek irun artien adostuneko da hori. Bueno, hori da gure proposamena. Bale, bai, gura estentzinoko katuko dut. Guztot, gaur deskolokien egun izango da, bai, gauz da, nopea purra deskoloketa. Guk edukin horrekaz bat eitzen dugu, zelan ez, nahiko erreza izaten da azarako eta guztien adierazpen bate onartzie, indarkerizen kontra danok kokatzen garelako berbaz behintzet, baina ontxe bertan adibidat ikusi dugu eta naiz eta adierazpenetan berba inezin dan, ja esan dugu, orden danoak igu, baigezko euskera egun edala eta adierazpen baten konpromiso batzuk hartu zen eta konpromiso horrek estie bete. Orduen, bai iruditzen jaku, adierazpen bate onartzen danien, ezin dela izen buruzuriketarako edo porketoka. Eta guk horregaitzik proposatu duguz, Gernikeko udalak hartu aldabezen konpromiso zehatz batzuk. Eta konpromiso horreri
ez dakigu irakurritze dauzelako, ez dauzelako irakurritze, lehenengo zanda gauza bat bai irakurri dela, gero ez dela irakurri, ez da inik gertatu dan, baina irakurritze edo ez irakurritze bat bera ez da onartu. Orduen guk mozio horretan abstenidu engo gara eta aurkeztuko dugun mozioa izango da eduki horrek barnebiltzen da bezala, hau da testu bera, baina eztabaidatu gure gendu zen 8 konpromiso horrek gehitute. Gero ez dakitzuek azalduko zuen segaitzik horretako konpromisotariko bat bera bez ez hausien presta hartzeko, baina, bueno, ikusko. Bosketara pasauko gara, Eudelen mozioaren aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, EH Bildu taldeak proposatzen dauena. Bueno, esan dutenez, Leirek esan da ben hori guztize eta gehitzu gure dotzaguz 8 puntu. Eta dire, Gernika Lumoko udalak emakumeen munduko martxak bultzatutako indarkeria matxistari aurre egiteko protokoloa bere egiten du. Udal honek kolektibo feminista eta emakume taldeekin elkarlanean Gernika Lumorekin lotutako indarkeria matxistei aurre egiteko plan bat jarriko du martxan, horretarako beharrezkoak diren baliabide ekonomiko eta tekniko guztiak aktibatuz. Gernika Lumon indarkeria matxistaren aurkako behatoki bat jarriko du martxan. Erasoak identifikatu eta salatzeko, indarkeria hori ezabatzeko eta gertatu baino lehen prebenitzeko, emakume taldeekin eta kolektibo feministekin elkarlanean. Udal honek izateko eta izendatzeko moduak orekatzeko sedez, aurrerantzean indarkeria matxista adiera erabiliko dugu, adituek hori erabiltzen baitute modu normalizatuan. Udal honek 2018ko aurrekontuak definitzeko unean, berdintasun unitateei beharrezko baliabide tekniko eta ekonomikoak emango dizkie, eta unitate horiek egonkortu eta indartzeko konpromiso hartzen du. Udal honek Foru Aldundiari eta emakunderi eskatzen die emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alorreko aurrekontu partidak handitzeko, berdintasun zuzendaritzak sendotzeko, epaitegietako genero unitateak indartzeko eta indarreko legeria berraztertzeko konpromisoa hartzeko. 7. Udal honek hezkuntzako agentei zuzeneko deia egiten die kurrikulum lerroetan genero berdintasuna sar dezaten. Eta 8. Erakunde honetatik borroka feministaren alde hartu dugun konpromisoa berretzi nahi dugu, indarkeriarik gabeko gizarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusia den heinean. Gure argi deku, gu presente du mozioa, da atzera esango dut eta argitzu zein dan, guk ikure idea esan deklarazio instituzionala ditzie, mozio moduen urten berraukin deu, eta atzera argitzu dala Eudelen onartute EH Bildu, EAJ eta PSE. Eta bueno, guk hori onartu du, hori emontzeko baimena, eta horregaz geratzen gara. Baimena, danan artien onartuneko, hori emontzeko baimena, emontzako. Orduen, bosketa, aldekoak, kontrakoak, erreguak eta galderak. Gai aldatu horretik, gai barnea jarraitu gure dugu erregu eta galderatan, eta, utzikotzate azken esan dozun esaldizeri, gure ideia esan adierazpen instituzionala ataratie, eta argitzeko zuen ideie esala hori guk esan arte, adierazpen instituzionala ez talako puntu moduen joan behin, batzorde baten gogoratu bihar izan dugulako azaroko eta bosta pase dela eta egokitzen dela
edo toketen jakula adierazpen bat gitzienez onartzie, eta zintzoak izeteko ez dugu ulertzen udal gobernuko kidetako inork, batepez, gai ordena hartu da benien, osoko bilkurako gai ordena hartu da benien, arritzu ez izena, azaroko 25ko adierazpena egon ez izetiez guk hartu gendun lehenengo momentuen esan gendun. Aiba. Orduen, zintzoak izeteko, honi buruz geur hemen berbetan bagauz, da guk gaizea atara dugulako. Ze batzordien bertan be, gaize guk atara gendun. Eta paseko zan, azaroko 25 martxoak sortzize pasesan moduen, inolako aipamenik enbarik, ze gogoratzen badugu, eurton martxoak sortzizen be ez dugu adierazpenik, ez aipamenik, ez ezerrein udal horretan. Eta ez dakit nik ustot nahiko ondo ulertzen dela gure jarreri geurre hemen zein dan, ze adierazpenak onartzie erreza da eudelek proposatu nikoak edo beste mile modutara onartu aldie adierazpenak, baina adierazpen horrek ez da bezetarako balizo, gero guk beste jarrera bat erakutsiko badugu. Eta uste dugu udal honek azken aldizon berdintasunen alde ez da bela pausu askorik emon. Orduen bastakit. Eta, udan, uda osteko pleno baten, hona ekarri gendun asunek taldien salaketa bat, protokoloko kartela kaletatik kendu zielako, pasadan zapatuen azaroko 25ko manifestazioan arira eskultura bateri puntu morie dekon kartel bat jarri jakolako herri honetako udaltzain batek errespetu falta bat zala eta kendu arazi enban kartel hori, eta benetan udal honek kalera begire berdintasunen alde emoten daben irudize hori da. Hori da, eta azkenengo 6 hiletan zerbitzu barik egotie. Dinot, badazpada astuen baiaku 6 hilabete dara guzela berdintasun zerbitzu barik. Eta bakigu pleguek maiganen dozela, ez da baidatzeko atzeratu indiela guk askatute, baina plegu horren edukine osorik geur jaso dugu, oinarte osorik bestogulako jaso, orden ez dut uste bez hori danik arrazoie. Eta ez dakiguna da bez benetan arazo honerin neurriz hartzen dutza zuen. Guk behin baino gehiagotan salatu dugu zerbitzurik ez dauela, 6 hilabete pase die, eta emoten dugu, bastakit hile bat bi buruen zerbitzu barriro martxan egongo dela, baina 6 hile honetan eta 2016ko memoriatan oinarritzute gure herri zen eukidogun egoerie da, jardunaldizek eta ikastaroak eman barik egon diela, 36 erakunde elkarte ikastetxe eta barri aholkularitza eta koordinazio aukera barik itzi direla, herritik kanpoko beste hainbeste erakunde gazbe koordinaziorako aukerarik ez da egon, sentsibilizazio kanpainak enbarik geratu die, prestakuntza saioetarako aukerarik ez da egon, 800 ikasle eskidetza programa barik geratu die, eta larri zaua edo inmediatoa dana, edo eskatzen da bena arreta berezi bada, genero indarkeri egoerien aurreko harrera, tratamendu eta prebentzio programie eten indala, 6 hilabetetan. 60 emakume baino gehiago erabiltzen izen dabe aholkularitza psikologikoa, Gernikako udalak eskaintzen ban aholkularitza psikologikoa, ez dugu uste azpimarratu berdanik tratamendu psikologikoa jasoten den pertsona batentzako bapatien horietetiek zer ekarri aldaben, eta gehiago pertsona horrek tratu txarrak jasaten badeuz. Kasu batzutan izango dori, beste batzutan ez, baina seguru kasu bat baino gehiago badauela, eta gure galderi da 6 hile honetan bortzaketa bat jasan dabena nok hartatzen daben, nok kudeatzen deuz protokoloak, tratu txarrak jasaten daben emakume batek nora jo behar daben, eta naiz eta beste erakunde batzuk, beste zerbitzu batzuk eskaini, gure erantzunkizun esan Gernikeko udal moduen berdintasun zerbitzu hori eskaintzie. Eta uste hor, behintzet danok ongo garela doz, bestela ez berriztu zerbitzu uste bazue ez dela bierrezkoa, baina guk, desde luego, klaru dekogu baietz. Eta Gerniken zerbitzu bat emotezan, zerbitzu hori eten da, eta ez da informe. Orde, nik ez dakit emakume batek
bastakit oinarte jakin dabena zerbitzu batekola, edo oinarte nora jouki dabena, joan dan egun baten berdintasun zerbitzuko atera jo, eta itzitze tope daben ze informaziorik, edo alternatibarik ez da eskaini. Eta, geratuan errealitatea da, Gernikeko udalak 6 hilabetetan ez da bela prebentziorako, eziketarako eta tratamendurako ezer eskaini, bere kabuz. Beste gauza bada beste erakundatutatik etorri aldien gauzak, edo dana dalakoa. Eta egize da, harritzu egiten izeskulain beste atzeratziek, baina oin, ez dakit kontuek atarata, esete da nizen arazoa erdira murriztu zen duen partidia esen duela handitzu gure, kainen eten zen duen, eta oina benduen emoten dugu, datorren urteko aurrekontekaz barriro martxan jarriko dela. Ez dakit 30.000 euro horrek kaleren bateko azeran egongo die inberti dute. Egize da ez talet horri punto moduen, baina nik pentsa dut izen da adierazpen bat bai zuen taldeak zein gureak altuagoa izan da, baina indaben testu bat dalez ezale egongo arazorik boseramaien batzordean esateko baietz eta holan izateko. Beste gauza bat, martxoan sortzi zen ez dakit, ezkendu nein, baina ez dakit akordeko zaren pasadan urtean, azaroak 25ean, ezkendula adierazpen instituzionalik egin, eta orduntze, kasualidadea, zuen erruegaitik izan zen. Segon zan hemen punto moduan, urri zen, eta zuen bozera maiak esan ban ezetz engo gendule berandu hau. Eta gero, tiempo pasau, esan egin. Baina, puntuan urri zen eta osan punto moduen. Osea, que batzuri pasetan jako ikusten da beste batzuri be pasetan jakola. Kartelari buruz, askotan entzun dutzuete iasin dan udaletxonetako politika, kartelak ipintzeko edo kentzeko, nik gure edo jakin zein dan zuen politika ipintzeko. Edo zein, bai, zuek zari esaten dozuena, zuen politika izango da, ezta, ipintzeko, edo zein lekutan. Edo zein lekutan ipintzeko eta edo zein kartel. Nire txion bertan ipinitze kartela. Bai. EH Bilduren kartel bat? A ber, zuek esaten badu zuen, edo apoietan badu zuen kartel horrek, nik ulertzen dut zuen gandik etorten dela. Ze kartel, parratu? Dana dalakoa? Zuretzien, zabiz horretan, zuretzien jarri dugun kartel bateri buruz, orden, esaten bastazu ze kartelan... Nina berretan, ferreteria bidagurenen, ferreteria bidaguren. Guri edala, alde batetik besterako kartelak egon dire. Aspaldizon egoten zen pilo bat, eta urriko azken astelanen egon zen, da urrengo aztien bebai. Eta nik behintzet, ez dut gure izen itxarote, garbitzasunekoak edo danadalakoak hori kentzeko. Ni joanaz eta kenduen berizen dut. Eta, klaro, hori zer da, niretzako, errespetu falta. Bai, bada errespetu falta. Eta ez, hori bakarrik, egon direnien kartelak, udan, gure bikideen aurpeizek bateratute eta horre danak edo pasan gabonetan egon zirenien zelan da, portal guztizetan bando faltsuek ipinitze horrek kartelak nondik datoz, adibidez. Da gero, esaten dozunean, jentearik pasetan jakola maltrato bat badauen edo ez da egizer SB barik gelditzen dela, ez da egize, ze diputaziotik Gerniken bertan dekogu psikologa bat. Eta uste dut bego jakingo da bela, ze... Ez dago zerbitzu barri emoten barak izan da? Esan dutzueten moduen, berdintasun histori honegaz nahi zen dugu aldanetarinen egin. Komenten otzuen nahi gendule da mankomunetie. Mankomunete nahi izen gendun eta ezin izen gendun.
Eta bai, pentsen gendun, ensegida atarako gendule, baina ez da bakarrik guk nahi dugune, teknikoak bere lanadekie eta koste guen jaku pentseu, baina gehiago, oseak ez teko zer ikusirik dekogun partida ez ezer. Ez da, ni gaitxik izango bazan, ekainen bertan egongo zan berdintasun teknikarie martxan. Harinoko teknikariak komentetzen danari, zeran kontratua amaitzen jaken, oseak abizeta gondire. Eta ez dakizu zer izten badoten hortik. Nik gauzatxu beta argitzeko da. Zuek komentatu zuen bortzakeriren bat edo zer gertatzen bada Gernikan esan lehioin apurbet Andraskori edo gelditzen dela apurbet ez dakit zelan. Nik usten dut begok zutakizule mankomunidadeko presidente izen zarela urtetan eta harinoakoan lehendakari ordia, badakizu mankomunidadien dauela protokolo bat sinatute, momentu honetan bertan Gernikako berdintasun teknikariz egorten zan bertan protokolo horretan, baina orain arte kasuren bat egon bada, eta naiz eta Gernikako udaletzean zerbitzu hau ez emon, mankomunitatean aurrera eran dira. Orduan, nik argi gure duten esan da, edozein kasu emon bada, edo emoten bada, naiz eta udaletze honetan eten da egon zerbitzu hori, protokoloa aurrerantza joango dela, eta pertsona horreri babesa mongo jakola eta jarraitu egingo dela. Orduan, ez dutena nahi da hemen saltzie Andraskoak babes badik gelditzen diezela. Naiz eta Gernikako udaletzean zerbitzu hau ez emon, mankomunidadean aurrera eraten da, eta begok zu ni baino beto dakizu, hau aurrera eraten dela, eta horre konfidealtasun bategaz egin behar dela, baina mesedez ez saldu jentie gelditzen dela babes barik, hori mesedez eskatzen dautzuet. Argitzeko gauza pare bat. Egize da, Ana, zuk esaten dozune, baina protokolo horren barruan sare bata, ez da mankomunidade bakarrik, ertzantza, epaitegikoak eta ambulatorioko zenbait pertsona dauz. Baina gure zerbitzua izan da beti puntu klabea olako gauza bat egoten zanean egunez euren ordutegizen barruen bertara jotzen zuten, bazekiten ora jo, eta orain ez dakite, protokoloak geuk ezagutzen dugu. Baina niri zerbait gertatzen baiata eta espadaki protokoloaz eta ez dauia zerbitzurik nire burue galduta ikusiko dut. Hori argitzeko. Leire, zuri galdetzeko, iretik esan dauena egize da, adierazpena gaur etorri bada, izan da nik erein egun galdetu notzulako, batzordien, ia zer gertatzen da horrekin, ez dugu, atzo. Ez dakizu egunetan bizien izan, atzoko batzordien. Eta Marisa eta Lourdes dauz bertan, eta gogoratuko di, galdetu notzunea zer gertatzen zan honekin, ze ez dugu ikusi, harritu egin gaituela, ez ikusteak zelan gai ordenien, eta zuk esaztasun jobego parkatu, astu egin jata. Eta hor, eskatu notzun guk gure puntuena, eta hori, ez dut horti jarraitu gure, ez luzatzeko, baina hori holanda. Aztute eukidozu, gertatzen da, hori neuri be gertatu aljata, baina honetorri da, ez eudele bota dauelako, eudele bialde ban azaroaren 9an, eta guk ez dugu jaso. Komenten hotxun harina bote, ikusteko ez dela horretaz pentsa dugu ez dutela, eta gendun berba pasan osoko bilkura eta gero, hemen, esan hotxun, itxaroten gauz eudelen testuari. Bai, gure dut esan, hori komenteta, paseiaten besturen, bai, harinakoan esan dut, itxaroten gauz, atarati eta ganera, nahiko txutarde ban, danon onarpena eukitzeko. Eta holandalez, danan onarpena eukindabelez, horregaitzik pentzen eban, ezala arazorik egongo.
Nik anak esan daben arira, berbaitzen egona zenien, behin baina goizautan aipatu dut beste erakunde batzuk, hori batzuk eukiko bezala, baina nigonaz berretan Gernikek emoten ban zerbitzu batez, eta danok egongo gara doz, kasu honetan, ezer ez tala asko, dinot, egorien nahiko larri zedalako. Baina nik behin da barriro azpimarratu dut, Gernikek emoten bazen, Gernikeko udalak emoten bazen zerbitzu ez berbetan egona zela. Eta nik ez dakitzelan deribe da ben gai honek ez dakitze akusazio motetan zuretzien bilduk ez dakitze kartel jartzen da bezen, ze esan dozu arpeizen mugidu baripe, guk edozein kartel, edozein lekutan jartzen dugula, aipatu dozu ez dakitze kartel atarazienak eta akusazio zuzena guk egingo bagendu zen moduen, ez dakitze bando atarazana aipatu dozu eta akusazio zuzena guk hori egin duguna, eta mesedez guk ataraten dugu zen kartelak, normalien, behien EH Bildu Gernika Lumo jartzen dabe. Eta beste gauzan erantzule sentitzen dut, baina gu ezin gaitu zuen. Beste kartel batzuek kentzen direnen erantzukizuna emoten dabele zuena dela beba, izan zelan kendu duzu ez, eta ez esteu jartzen EH Bildu horren azpian. Eze puntu moreak, ez nabil ezaten puntu moreari, hau indala, ez da gizien bat osoko bilkura bebai, talde feministak ipinetako kartel batzu buruz esan jaten niri zagaitzik kendu diren, eta nik esan zat inork ez dabela eskatu kentzeko. Eta hori da, bakarrik gure jakin zein da zuen politika, horri buruz, jartzeari buruz. Azteko politika bat egoti, eta behin da barriro galdetu dugu zein dan politika, eta sentitzen dut, baina gure badozugu gure politika bat kaleratzen inungo arazo barik hor jesarriko gara, alkatetxe hartuko dugu, eta ingo dugu politika bat, kartelak zeintzuk jarri eta zeintzuk kendu berdien. Eta sentitzen dut, baina nahiko, ez da izan ditzu bez, erantzunkizun politiko bat eskatzen dugun momentuen herri honetan erasoan kontrako protokolo bat danok alde gauzen protokolo baten kartelak besteak berasoa dire. Ez behin mesedez, bigarren edo hirugarren biderra daia. Ez tozta zuzuek lehen behin iriala? Erantzunkizun politiko bat eskatzen gauzenien, ezin dozu erantzunkizun personalak eskatzen, ez dakit nik ze motatako erantzunkizunek, eta gure dosunien jesarriko gara mai baten inguruen, eta azalduko dugu zeintzuk dien gure irizpide kartelak kendu edo eskentzeko. Zeuek zeuenak azaldu, geuriek, eta danon artin adosten badugu ze kartel kentzen dien eta zeintzuk ez, edarto. Baina hemen, realidadie da, protokoloan kartelak kendu inziela. Bidegorrik zen pankartak, kendu itzen diela. Puntu morie jarriakola era simboliko baten, manifestazio bat hasi eta bukatzen zan leku baten, eta kendu itzen zala. Leire, sentitzen dut, baina ordezkari politikoak zarie, gobernuen zauzie, erantzunkizun bateko zue, eta erantzunkizun bat eskatzen jatzuen nien, erantzun ezin da izen nire etxaurrien zuek kartel batzu jartzen dozuez, eta ganera, ezabizin nien berbetan ez da gure kartelari buruz. EH Bildun kartelari buruz bezauzen nien berbetan. Nik ez dakit zelan gabizen konbertsazioa ukitzen benetan, baina... Bueno, nepe zeus esan biot. Bueno, lehenengo, arretxute nibe bai. Ze leireke proposamena batak esan dut bestik astuen jate edo estiataztu, amen egon da. Da, eudelen aprobe debe, atzera esangot, PSE, EAJPN, EH Bildu. Da zuek EH Bildu nahi dinozu, horreri baietza eskoa zemoten, hamen proposamen haitzen dalako. Gu beste EH Bildu bagara. Efectivamente, beste bagara. Grado superlatibo. Hori alde batetik. Beste alde batetik, hori berdintasunaren zera, benetan lastima bada, seguk aurrekontutan imin gendun, ez da bazeratan hori da respeto falte zure partetik, respeto falta, hori zati. Azera bat erongo dire 50.000 euroak, hori da. Jode, bueno, que nivelazo. Guk imin gendun urte erdireko ekainera arte bakarrik aurrekontuetan. Segatxi pentzen ganduleko mankomunidadiek onartuko ala. Da atara kontu hori mankomunidadiena guk argiuko imagen du nola izen bideuela. Ze azaroan amazazpizien barikue, urtengoan peridikuen, horre kontseiluko emakumiek, esaten guen,
porque afecta no solo a vecinos de Guernica, sino también al resto de municipios de alrededor, al resto de municipios bebai. O sea, tiene que ser mancomunau. Da gu pentsa genuen, mankomunidadek onartuko debela, asko harinau, baina, bueno, eskoan onartu, da horregatxik dauz atzeratute, eta ez da atxaki bet. Ze horrek, hori jakema genuen, jarraitzukoan oinarteen dan moduen. Beste gauze bat, ni leiregaz nau. Joan ara ferreteria bidaguren un cartelón de la madre. Bomba. Gauze bada, esatie, da kartelak imintxe. Pintadak ez, pintada beste zikina badie, pintada zikina da. Darriziak estropie eta pintadak inde txarrau. Harrek, esan gendun bate baino gizau, gerra eurreko, bombardeo eurreko, erekin gitsi dauz Gerniken, dan baselekun ukusi zelan dauzen arek arrizek. Eutzeinde, pintadak garbitzeko. Eta zuek itzen zuen lo del aldeano, antxinegon zankanta bat, el aldeano tiró la piedra y escondió la mano. Hori itzen dozue. Guk eskara errudunek, beste batzuk eitzen dugu ez. Eta agertu zen, esan duen uden, argazki bat, inigo alde batetik, jaidune, eta ni bestetik. Han, erdizki iminde, herri guztien beterik. Baloreta dauz, diruek, baloreta dauz emak ostadan garbitzi. Baloreta dauz. Esto baloreta dauz, ez da? Bueno. Da, ez da ondo, leku pribatuetan imintxie. Publikotan ondo ez badau, da pankarta ni beti izan dut, imini, bai imintzen demenak kendu dizela. Baina, leku batzuk errespeteute. Da, hemen ez da, batzutan ezer errespetetan. Da, hori, bidauren ferreterizien imintzen diena, egizetaten nina, beragaz bate inde. Han, inokuntzuten badu, horrek inozu esenak zuek ez duzuzela ezetzen. Guk ez du zein beti, guk ez zagoz agintzen, beti holan. Esan, holako lekutan ez imintzeko. Da, bueno, nipetzat honen ganien, atzera berbaitxie, ez da imerezio badeu. Enguk gurasue beste egun baten. Baina nik, petsanot, posturak niko argi geratu diela. Parkatu baina, egitzeko estazu erantzuten, ze akusazioak jarraitzen dugu. Erantzungo duzu horreko eta 10 milioi euroak asera baten ongo dire sartun de? Hori rectifikeko duzu ala ez? Ez. Ez duzu rectifikeko? Hori da zu dekuzun honeri osoko bilkurari dekuzun errespeto hori da. Barriro, akusazio bat, eta zu berresten duzu akusazio hori inungo arazo barik errepikatzen duzu gu eitzen gaitzuzu kartel batzun erantzule, ez dakitzetan oinarritute. Ez dakitzetan oinarritute. Orden, guztetan hilatzu zen gauzadanen erantzule gu gara, guk eitzen duguz. Ez dakit batan bat igual azarra egongo da. Eta, bueno, kartelan irizpideek direla eta jarraitzen dugu pentsetan irizpide batzuk egonen behar dela. Eta aurrera pausutxu bat, emon dugu jabakigu ferreteria bidagurenen ezin dela jarri kartelik. Baina errepikatzen dugu, uste dugula udal honek bier dabela irizpide batzuk kartelak jartzeko eta kentzeko. Eta irizpide horrek normalien ez tekiz erikusi leku publiko, pribatuen, edo ez dakin nun jartzen dien, ze udal honek, berak, bere erakundiek, bebai, erabiltzen deuz, horma bardin horrek, euskaltek izan erabiltzen dio, gaur goizen egin dugu berroa kasualidadez. Eta zuk aipatu duzu berroa honekaz, kaliek josien gendu zen kartelez. Horretarako da, dinot, horretarako dauz? Horretarako dauz? Euskaltegiko propaganditzen da, museoko propaganditzen da, kulturarloko programazioan propaganditzen da, hormatan, kaldietan, eta ez diek entzen orduen, guazen zehazten, ze irizpiden arabera jartzen dien eta kentzen dien kartel batzuk. Leku batzuk errespete guen behar die, guazen zehazten zeintzuk dien errespete behar dien leku horrek. Ze, zuk igual jakingo duzu zure uste zeintzuk dien errespete behar dien leku horrek, baina jentiek, porzientzia infusa, igual ez dakiz. Orduen, edo eitzen dugu berba, serio, kartelak jarri edo kentzeko erabiltzen dugu zen irizpidean arabera, edo ordura arte arbitrarioa da edo aginduek emoten die kartel batzuk kentzeko. Eta gertatzen die gauzak, eta gertatzen die, kentzen diela, kendu bi errestien kartelak, eta uste zuek ados hausien ekimenak bultzatzen da bezen kartelak. Eta horrek die, ondorio batzuk, politika honenak.
Ni noa erantzun egitzen, ze esan debena 30.000 euro azera baten ongo dire, da respetan falte dela, eta este berretiretan nik erantzun bezolakoari. Gaur, ez. Bai, gaiz aldatute. Galdera bat, edo, bueno, azalpen eskaera bat ekarri nahi izen dugu gaurkoan ona, ba, bueno, pasan zapatuen egin zan mila herrikoian ingueruen. Inkustu eta azaro guztize pasegule, azaro hasi zanetik akabean erarte, horren ingeruen berba itxen, hor, ba, bueno, ongara ikastetxetako jentigaz, ongara jente ezberdinegaz, eta datu batzuk batzi bai lortu dugu, baina bai guztoko jakun jakin apurtxu bet, zein izen dan kudeaketie histori guztionetan. Zeberez dana, apurtxu bet, jazkenen urtietan, hasta inertzi zeitzezan gauze, ze bardinek antolatzen bien, modu bardinera, ez dakigu aurton ze pasedan, arazoak sortu diela, ez tala aurrikusitxe eguen data horretan, beste baten egin da, eta beste ripariko. Nahi gendun apurtxu bet ikusi, beste modu batera azalpen eskaera hau eitzen zaietu garen eiako erantzun, ba, bueno, bertora dakagu azalpen eskaera hori. Bueno, ba, gure ikuspuntu esango zut zein da. Dagoeto... Bai, gero esan deu, jakin ingurdu dela, behidatzi egin du ez. Bai. Bueno, erderaz esango zut. Repaso por Betingot. Bueno, todos o la mayoría de quienes organizan un evento en Guernica pues suelen querer que se celebre o que se lleve a cabo en el centro, en las calles Artecalde, Juan Calzada, Picasso. Pero claro, para que se celebre en esas calles pues hay que cerrarlas al tráfico, dejando la circulación cortada y la arteria principal de salida de Guernica cortada, sin acceso a los garajes que hay en esa zona, con personas con problemas de movilidad o de movilidad reducida que tienen problemas para acceder a sus domicilios o para salir de ellos. Se anulan las paradas de Bizkaibus, ya que el recorrido habitual, pues ya en ese momento, ese día no se produce. Los vehículos de urgencia, ambulancia, bomberos, pues podrían tener también problemas. Además, todos esos eventos suelen ir acompañados de música a todo volumen. Y hay muchos vecinos pues, a los que les molesta. Bueno, pues con el asesoramiento de la Policía Municipal y por las quejas que reciben a menudo, pues llevamos ya tiempo dándole vueltas a este asunto y sopesando los pros y los contras de organizar ciertos eventos en esas calles y cortándola durante horas la carretera. Y de esta manera, pues se han llevado a cabo últimamente y con éxito una serie de, que le voy a poner unos ejemplos, una serie de eventos como son el Rally de Octubre, por ejemplo, sin cortar, que antes se cortaba, el Rally Stone, concentraciones de SEA 600, de Volkswagen Escarabajo, de Minis. El desafío de Guerreros, donde participaron más de 1.500 personas y no tocaron el centro para nada, gente que vino de muchos puntos. Ongi Etorri Refuxiatuak, tampoco se cortó. Y aquí alguna vez encima se ha achacado cuando resulta que después de haber hablado con la organización se quedó en ello. Lo mismo pasó con la marcha de la cuadrilla del Hospi, que también he leído en algún sitio como que, no sé, como que íbamos en contra de ellos cuando, hablando con ellos, se decidió que se podía hacer sin cortar y no se cortó. Bueno, pues este año también habíamos pensado que la milla podría organizarse en otro sitio que no fuera este, donde se dieran las condiciones para que fuera más cómodo y molestar menos. Bueno, y al tratarse de una prueba deportiva, pues se pensó que igual lo suyo era llevarlo a la zona deportiva de Urbita. Pero bueno, hubo quienes no, aquellos a los que no les pareció bien, es verdad, y quizás no fuera la elección la mejor. Y bueno, se hizo en el centro, resultó muy bien tanto de organización como de participación, así como otros años también ha resultado muy bien, pues este también. Y bueno, y ahora tenemos un año
para entre todos, tanto colegios como el club de atletismo y el ayuntamiento, nos reunamos y decidamos cuál puede ser el lugar óptimo para seguir celebrando. Pero de todos modos, ha habido una cosa que has dicho, que es que os gustaría saber. Y sin embargo, yo he leído algún escrito que habéis sacado vosotros que decía algo así como: este año no se celebra la milla por culpa del ayuntamiento. Entonces, pues no sé, ahora dices que ahora te gustaría saber, pero primero escribís eso. Pues sí, pues claro que se ha celebrado y de hecho, como he dicho, ha resultado todo muy bien. Bai, indala ikusi dugu guk bebai, eta argi dekogu inbada ez dela izen gobernuen partetik egundan implikazioa gaitxik, baina bueno, meritxu hori bezuek gure bazu erun, holan itxiko gu. Hemen emoten deu, dauela hausnarketa gobernuen partetik kale itxieran inguruen, ez da lehenengo biderra gai hau maiganien imintzen dana beste kasu batzuten atara izen dalako, eta moten dugu, beste iritzi badeko zuela, basieran batzuk ez diela egon adoz, baina, inda, eta dana ondo, ez? Eta guk ganera balorazio bat ingu, eta hostien galdetzen gu ze pasetan dan. Mila izen bizan, azaroan lehenengo aurrikusitxe eguen ikastetxetako ni guraso moduen niri aile gehiaten informazioa zen aurrikuspena zela azaroko lehenengo asteburuen eitxina. Nik ez dinot derrigor holan inbidanik. Nire kontetan nik zelan edo gure taldetik zelan bizi zen dugun hilebete hau. Eta zelan kudeatugun edo botagun informazioa zetan oinarritxute botagun. Asteburu horren aurreko hastian jentie galdezka datozku. Amili egingo da, ze pasetan da amiliga, arazoa dauzela zentruen eitxeko, eta emoten dugu udalak ez deuela gure itxi zentrue, esan dozun arrazoi gaitxik edo danalakoa gaitxik, eta amili ezin dala hortik paseu. Orduen hor, ikastetxiek topetan dieko juntura baten, galdetzen jakien ia zerrengo deuen, horren aurrien, edo udalan, ulertze dute moduen, iritzi edo proposamen horren aurrien. Ikastetxek guztizetatik erantzuten dana, da zentruen ez bada eitzen, ez deuela milan parte hartuko. Hor badauz beste proposamen batzuk bebotaten die, ezetzak besti zarratuek. Baina proposamen bateri, nun, engo dugu mila, baina ez da nahi zengo zentruen, ikastetxek baloretan deuena, da, guk uste dugu, mila herrikoia, herrizen erditzik pasebidan, kirol ekintza bat izen bidala. Horregaitxik, atara gendun, mila ez dala ingo, ze zentru guztizek euesan fetxara begire, bi egun harina, atara gendun, ez dala ingo, eta ez bardinen atara zan, irakurketa bat izen zan. Ganera, holantxik, geunkezan datuek zien, udalak dinola zentrutik ezin dela paseu, eta ikastetxe dinoela zentrutik pasetan ez dan mila baten, ez deuela nahi parte hartu. Hor beste aukera batzuk emoziela, mestika baso dala, industria, ez dakizer, hor beste datu batzuk be egon die. Eta beti be informazioa eskatzen, badakigu ez deko gule informazio osoa, eta eskaeriepe horreri erantzute hotza, Gero kontu da, pasetan da fetxa hori, ikastetxik uste deue, ez dala engo mila hori, eta ez guk esaten dugulako, sino fetxa baten inbizalako, eta ez da egin, batu eitzen die ikastetxiek ikusteko ia zer, badatorno urtera begire beste leku bat pentsebi bada buelta bat emoten azteko, aurtengo milegaz beste plantamendurik eingo dan, interlokuzioa zabalduko da udaletxigaz, dana alakoa pentsetako, eta batzen dienien dator berriro proposamen bat, 25 itxeko eta zentruen itxeko aukeri egongo zala. Orden ikastetxeek, oso posik, bazieran eukien ideien arabera zen, fetxak amizetan di eta ez da problemarik. Orden egin itxen da. Orden guk apurtxuek jakin nahi gendun esan, kalien inguruko kezka hori egon da, baina urtero eitzen dan 1000 bat, zuk ezin dozu azkenengo momentuen esan, ez dala ingo beti eitzen izen dan modure. Ze horrek adaptazio bat eskatuko ban, fetxa horretan erantzunde posibilidaderik emoten ez deuena. Eta gero hori beste galderi zen apurtxu bet, hemendik aurrera ze, ez dakit mai bat edo esan dozu batuko zariela parte implika guztizekaz, guri beguzteko jakun hausnarketa horretan egotiena, intereseta gauzelako milen etorkizune zerri zen, eta ondo ikusten dugu. Iruditze jakulako, zala eriketa bat,
1000 aurretik emizana, honek arrape dozku edo arrape hotzue, eta gero urten dan moduen, eta espero dugu datorren urtien, danon adostasun negazeiniko ekimen bat izetiena, baina bai azalpen bat ikusten genuen, ze jendiek asko galdetu dugu eta azalpen gitxi emon die, orokorrian. Bueno, lehenengo izana da, idatzi bet bota zan eskolatara, esanez, ia euren eretzize zein zan. Gero, esan zu, eskola guztizitan ezabela parterik hartungo hemen erdizien espadaitzen. Bueno, irakurriko zutez, hemen dekotezen idatzi bi eskolatatik etorritxe. Esateko hori ez dela holan. Gino, egunon, hitz egin dut eskolan 1000 antolaketaz arduratzen diren irakasleekin eta ez dago arazorik. Hori da bat. Da beste bat, Gino, zuek pentsatzen duzuena ondo ikusten dugu. Ez dut uste arazorik egongo danik. Bi. Osa, edanak ez da bezan gauze berdinen. Eta jake horretan gauzen beste gauze bat esango zut. Ze hori idatzize irakurri dutena, lehen esan zutena horrek izenburu ukidabena, da gero beste bat egon da. Da hortik, atadot esaldi bat, da hori gure dut esan. Hola, niño. Querían que se realizara entre el puente de Rentería y Urbieta sin molestar a nadie. Yo de ahí interpreto que nos estáis echando en cara que pretendíamos organizarlo sin molestar a nadie. Y debe de ser eso, que vosotros, si no se molesta a nadie, no estáis tranquilos. Joder, está bien. Pues claro. Bueno, nik galdera batzuk egin gure dotez ingurumen arloko dirulaguntzen inguruen. 2014ko ekainen eskatu gendu zen dirulaguntza batzuk ingurumen sailari eskatu gentzien eta dirulaguntza bi edo gauza bi egokitu jakusan alde batetik zarata mapa eta ekintza plana, eta hori horton burutu da, eta besti esan Gernika-Lumoko bidegorrize gauzatzeko proiektue. Neure galdera da, ia oin Mestikabaso kalien espaloi horretan egiten zabizien obra hori dirulaguntza honeaz finantziatuko dan. Bai, hori... Horrekin difinantziatuko. Galdetzen dut, karo, hemen udaletxe honetan zeo zerreiten darien obra bat egiten darien, odara beti gogorrezen agertzen dira obra horren inguruen, eta karo, obra honen inguruen ez dago esaten bidegorri batanik. Zeipintzen dago, Mestikabaso kalea hobetzeko lanak hasi dira, oinezkoak hobeto ibil daitezen. Mestikabasonekin gozaien lanekin ibiltariek leku gehiago izango dute. Dinot, titularrean behintzat ez dago esaten, eta gero esaten dago zer, zati horretan orain dauen zabalaren bikoitza izango da, eta bizikletak ibili ahal izateko bidea ere jarriko da, ez dago ipintzen bidegorria da, nik badakizu ezein dan gure taldearen iritzie obra honen inguruen, gure ustez ez dago erantzuten bidegorri proiektuari, ez dago erantzuten dirulaguntzak markatzen ebazan baldintzari, ze dirulaguntzen baldintzetan argi esaten dugu bakarrik finantziatuko direla ikastetxeetara, kiroldegietara edo industriagunetara joateko bidegorria. Gure ustez bide zati horrek ez daroa inora eta ez dugu horretarako bainungo aurrera pausorik suposatzen. Eta beste galdera bat dirulaguntza honen inguruen, askotan ingurumen batzordetan berba egin dugun Iparragirre kaleko bidegorri zatize deko zen gabezien inguruen. Seinaliak falta dire, ispiluak falta dire, egin izen dugu berba txigato batzuk edo piloto batzuk ipintzien inguruen garajeetan, kotxien sarrera urteratan segurtasune bermatzeko, eta nik
pentsetan aben, eta holan adostu gendule pentsetan aben, lizitazio honetan horrek seinaleak eta izpiluak eta sartzen zirela. Nik gogoratzen badut, aktarik ez dut ekarri, baina nik gogoratzen dut holan gelditu ginela. Karo, obra hau esleitu da negoziatu publizidaderik barik. Osea, ez dugu pleguak ikusi, eta ez dakigu obra honetan esleitu diren segurtasun elementu horrek, eta hori da bigarren galdera. Lehenengoa, zu badakizu proiektu hori badala, naiz eta zuek ez egon ados proiektu horregaz, baina badala Bidegorriren 3. fasie. Zehalantzik, edo horretaz eukidugu bi edo, bat bai behintzat, baina nik uste dut bi bilera honetaz. Beraz, ia, ez dakite, webgunean agertzen bada, beste ezaugarri batzuk aipatzen badabe, ez dakit, baina badakizu proiektu hori badala. Beste asuntoa, eta, honetaz, igual begiratu behar dugu, eta benetan, plegu honetan ezin dugu sartun bestearen seinaleak. Izan da, aurton, horregaz batera, bai erosiko duguz beste segurtasun behar direzen seinaleak eta horre gauzak. Baina, argi dau, ezin dala leku baten egingo dan obra bat beste gauzak, da pegote bat. Eta eskatuko txut, ez jaguztetan bapez esango dudana, baina honetaz aritzek geratu zan eitzeko. Eta igual horregaitzik ez da ingo, baina benetan hartzen dut konpromisoa horrek gauzak, baina kontratu horren kanpoan egongo zan. Horrek segurtasun seinaleak, espiluak eta hori, ezin dugu eskatu, edo desberdina da, eta benetan begiratuko dut, eta posible badan, klaro baietza aurton egingo da, ze dirua badekogu horretarako. Eta ez dakiz zelan geratu zan asunto hori. Baina bizer bertan begiratuko dut eta jarriko dugu martxan. Benetan horregaitik izan da, eta nik hor hartu neban konpromiso hori, segurtasun hori apurbete hobetzeko, eta hori bai ingo da. Karo, egiten da zati bat proiektuan zegoana eta proiektu osoa aldatzen da. Baina proiektu osoa ez da aldatu. Zain da, zati hori pegote esan duzu, nik erabiliko dute zatiari pegote izan emoteko, ze zati horrek ez du bermatzen ja zelan jarraituko dugun aurrera. Eta ez du bermatzen, nik uste dut ez duela bermatzen, ez duela zer ikusirik aurreko proiektuaz. Oin beste buelta bat emango dutza galderari, beste obra bardinaren inguruen zuaitzak bota dire. Imaginatzen dut gaixorik egon direlako. Gauza bat argitzeko. Nik esan dodanien pegotie da kontratu, mestikabasun Bidegorrizen edo obraren kontratuan edo proiektuan sartzen bagendun beste seinalek hori izango zala pegotie kontratuan. Ez hauze dala pegotie. Ja, ulertu dutzu. Gure izen dute berbi erabili. Claro. Erabiltzen duzun moduen. Eta proiektuari buruz... Bueno, ja, nipe nebre iritsi emongotze esan gendun, zela normesteik ebasoka alien, banda zera bat, 2 metrokoa egonda, eta zeto bat, eta jenti pasatako moden eskasa egonda. Bueno, horren zan, 2013ko abenduan amazizien, ekalzan hona proiektu bat, gerongo berba horren garen aputxuet, izten badoztazue. Labur. Eta Bidegorri badakizuan mestika basor arte ailegeta dau, eta hor, proiektu horretan, egon zan, beste aldera paseu, karril bi dauz. Bata da gorantza, ara San Francisco Elixarantz handi gorantz, eta beste eberantza. Hanzan, krutzeu beste aldera, eta hortik kaminotik kotxi beste den lekutik joatie. Paseen du, geuse berdine, baina kurtzeu barik, hor kurtzeu barik, hor
puntu horretan kurtze barik, paralelo. Lau metrora goiez, lau metrora, bi lengoak azera moduen, oinez joateko, eta beste bi bizikletantzeko. Edo patinetien edo bestien. Holanda guztibe, esan gure dutzu Gerniken udaltxango abitzuten deu, 6 persona sortzi, azte unien, ordu batzutan, egoten dire, ez da bitzen jente gehiago. Osea, que oinez ibilei, seguramente, izi egun guztien bizitatik. Eta azaroan 18 zen, zapatue, agertu zen periodikoen, korreoan, amendekot, esaten la obra que están haciendo no es funcional ni coherente. Bueno, yo creo que es coherente, no, súper coherente, muy coherente. Que el Bidegorri, en vez de cruzar al otro lado y ir por la carretera al lado de los coches, que vas en ese tramo, un tramo importante, paralelo en la misma calle, o sea, a la misma distancia, pero paralelo, y ser entrar al carril donde van los vehículos, los coches. Bueno, y lo que yo pienso, yo creo que una ciudad o un pueblo, pues cada ciudad, cada pueblo tiene sus particularidades. Y cuando se va a hacer un plan o se hace un plan, hay que tener en cuenta esas particularidades. Pues no sé, la orografía, dónde están los centros educativos, la ubicación de los centros deportivos, pero no solo eso, no solo eso. Hay que tener en cuenta también si ese pueblo, esa ciudad es comercial, es de servicios, la anchura de las calles. Yo me acuerdo que cuando hacíamos esta obra, desde los baños públicos hasta la parada del bus de Saraspe, también se criticó. Yo dije, mira, hay una anchura de 12 metros. Eso no es la diagonal de Barcelona, que tienes 5 carriles de entrada, otros 5 de salida, yo no sé cuántos. Tienes para Bidegorris, tienes para el tranvía, tienes para todo. Eso no es la diagonal de Barcelona, tiene 12 metros de anchura y eso no es como un chicle que estiras y contraes cuando tú quieres. Y cabe lo que cabe. Bueno, y tenemos muchos ejemplos, y voy a poner un par de ellos. Y como son ciudades muy representativas, pues voy a decir Estrasburgo, por ejemplo, ¿no? Estrasburgo es una ciudad de unos 275.000 habitantes. No es una ciudad creada ayer, tiene más de 2.000 años, es del año 12 o 10 antes de Cristo, o sea, 2.030 años o más, ¿no? O 2029. Con 275.000 habitantes. Por supuesto que tienen coches, buses, autobuses también, motos, tienen tranvía. Y en su propia cultura milenaria van en bicicleta gente, hombres y mujeres, niños de todas las edades. Comparten sin Bidegorris en el interior. Ahora, otra cosa muy diferente es el área metropolitana, que ahí sí que tienen muy bien hecho. Tienes los carriles para los vehículos y buses y camiones y demás, y separado para las bicicletas, y kilómetros, que es como si fuera de aquí a Mújica, a Jánguiz, Urueta, tienes carriles bicicleta, pero bien hechos. Otro ejemplo, pues no sé, me acuerdo de Constanza, la frontera con Suiza, Alemania. Dentro de la ciudad, lo mismo que siendo más pequeño, con 82.000 habitantes, no sé, por ahí. Igual que en Estrasburgo, todo junto y mezclado, y andan muy bien. Sí, alguna cosita siempre pasará, ¿no? Pero bien. ¿Por qué? Porque los que van en coche saben respetar al que va en bicicleta, y el de la bicicleta sabe respetar al otro. Y luego tienes kilómetros y kilómetros de esa forma, saliendo ya de la zona urbana, cuando tienes que trasladarte a otra ciudad o a otro pueblo, que es como ir aquí, he dicho, pues a Mújica, a Jánguiz, ¿no? Pues tener eso. Pero
respetan las zonas comerciales y las zonas peatonales. Hombre, yo creo que no es justo que se nos diga o se nos acuse en la prensa. Hay que respetar todo, pero creo que no es justo, que no somos coherentes. Esa obra es súper coherente con el proyecto que había de pasar al otro lado, porque tiene el mismo trazado, pero desplazado, paralelo. Y encima va a ganar mucho la zona aquella, para los propios residentes. Va a quedar muy bien. Darbola que dongo diré, Madroños, estáis ahí que saben, Dartiek, encinas, eso es lo que van a colocar. Porque alguno, por lo visto, no estaba en condiciones. Todos igual no, pero alguno no estaba en condiciones. Decir que se paren las obras y se destine ese dinero a puntos negros de un tramo de Bidegorri, el único que se había hecho, diciendo que ese tramo y ese plan está consensuado, sentado y hablado con los agentes locales y todos. Pues bueno, está bien, pero por lo visto se hicieron malas cosas. No se llegó a todo, ahora se ven los defectos. Está bien, si hay que corregir, se corrige. Pero que aquel dinero hay que destinar ahora a una cosa que hemos hecho ayer, pues no se planificó bien. Bueno, la intención seguro que era buena, pero no se planificó bien. Y bueno, vuelvo a decir que va a ser una zona que va a quedar muy bien, y eso ya valorarán los propios residentes y los no residentes cuando pasemos por ahí, y que el tramo de Bidegorri va a estar hecho, en vez de por la carretera, por ahí. Y para recordar un detalle más, ya que citaba ahí Constanza y he citado Estrasburgo, claro, Holanda es la ciudad por excelencia de la bicicleta, ¿no? Y en Ámsterdam tiene 800 y pico mil habitantes y casi el mismo número de bicicletas. Creo que el 70%, 70 y tantos andan en bicicleta. Y bueno, ahí hay de todo, porque es una ciudad grande, hay de todo. Pero está prohibido andar en bicicleta en las zonas comerciales y en las zonas peatonales. Ese proyecto del año 2013, del 2016, que yo tengo aquí, habla, estaba valorado en 425.000 euros aproximadamente, habla de hacer Bidegorri por la calle Berga, peatonal, por la calle Industria, por la calle Picasso, zona peatonal. Aquí está, no me estoy inventando absolutamente nada. Aquí está. Aquí está. La calle 8 de enero habla de esas cosas. Bueno, alguno que viene de fuera pues te puede hacer una serie de propuestas y nosotros luego discutir entre nosotros y decir, oye, pues por aquí no estaría bien. Porque si hay ciudades europeas que tienen mucha tradición de bicicleta, como he dicho, esas y muchas más, y está prohibido en las zonas comerciales y en las zonas peatonales andar en bicicleta, que nosotros vengamos ahora en el año 2017, que acabando el 17, en el 18, y ir justo en contra de todo eso y permitir para que haya accidentes. Además, si habéis leído el otro día, aparecía en prensa que como en Bilbao, pues claro, un chaval joven o una chavalita joven no se da cuenta de que hay peligro. 14 o 15 años todos hemos tenido y no vemos muchas veces peligro en ningún sitio. Y muchos van, si habéis visto, en bicicleta por las aceras y a mí ya se me ha quejado bastante gente, yo no sé si a vosotros, pero a mí se me ha quejado gente porque ha habido golpes, pues por eso de que un chaval y una chavala joven pues no ven peligro en ningún lado. Y eso también habrá que discutir. Igual no hay que permitir andar por las aceras, porque eso es para los peatones. Y Guernica, en su casco urbano, por lo que he dicho, que tiene la anchura que tiene de calle, la anchura que tiene, y no se puede estirar, pues dentro tendrán que compartir las bicicletas, pero con los vehículos, con motos, furgonetas, todo. Lo que pasa es que tenemos que aprender todos a ir despacito en la zona urbana en coche y saber respetar a los que van en bicicleta. Y así los de la bicicleta también. Aquí hace muchos años
al Instituto de Guernica, todos los pueblos de alrededor, pues entonces no había tanto coche, había alguno que otro que tenía. Venían en bicicleta. Habrá mucha gente de Mújica que puedes preguntar, venía en bici, de Arrazua, de muchísimos sitios, y venían en bicicleta. No había tanto vehículo como ahora, pero ahora sí, fuera de Guernica, conectar con Mújica y con diferentes sitios, con un Bidegorri o como se llame, pero en condiciones para que vayan las bicicletas, eso está muy bien. Dentro, como estas calles no son de chicle, pues habrá que poner una serie de limitaciones de velocidad y que puedan ir los chavalitos, las chavalitas y la gente mayor y toda edad que puede ir tranquilita, que puede ir a que le guste ir en bici y ir buscando esa cultura de andar en bicicleta que a mí me parece bonita. Bueno, gauza asko esan duzuz, Jose Mari, eta gauza asko oso argi gelditu dira. Aitatu duzun proiektu hori ez da diru laguntzara bialdu zana. Diru laguntzara bialdu zan proiektua Donteillotik joaten zan, edo doa, Donteillotik joaten da, eta gero Donteillo eta sartzen garenien eskultura hori dauenan Nestor Basterretxenan eskuilera joaten da, eskumetara joaten da, eta kiroldegira. Ez da ukitzen eremu peatonaletan ez da puntu baten bez. Ez da hori bota dana, zuk beste bat ukiko duzu, aurrekoa. Ondino, gaur da egune, 2017ko azaroren 30an, ondino, udal honen web horrizen eskegita dauen Bidegorri proiektua ez da diru laguntzara bota zana. Proiektu hori zarragoa izango da. Hori bat. Proiektu horretan, diru laguntzetara bota zan proiektu horretan, barne bilduta egoazen segurtasun neurri danak, seinaleak eta ispiluak hor dauz. Ez ziren ipini, baina proiektuan badauz. Ez gauz lehengo proiektua aldatzen. Proiektuan baegoazan eta badauz seinale eta segurtasun neurri horrek. Gero aitatu duzuz hiri batzuk, Amsterdam aitatu duzu. Amsterdamen bizikletak lehentasuna dekie. Peatoien eta kotxien aurretik bizikletak lehentasuna dekie. Horregatik aldabe bilik aminutik inungo arazoriparik. Lehentasuna. Kotxiek geratzen dira bizikletak pasatzeko. Eta aitatu duzuz beste hiri batzuk, eta nik beste bat aitatuko dutzut, Mosku. Moskutek ekarren abenik ideia hori piruloak garajetan eta bidigurutzetan agertzen direla. Eta Mosku be hiri zarra da. Eta amaitzeko, esan duzu, oingo espaloi horren proiektua koherentea dela lehengo proiektuagaz. Izango da formaldetik eta itxuraldetik, baina inkoherentzia bidekoz bat, diru laguntza guztize gastatzen dela zati horretan. Bai, diru laguntza bai. Diru laguntza dana, ez da geratzen. Eta bi, modu horretan, gorantza joateko modurik ez dau. Aurrera segitzeko, eskolara joateko, ez dau biderik. Espasoaz medianara, ezin zara gora joan. Eta ez dau lekurik gorantza bidaltzeko espaloi horretatik. Halan da guztizepe, esandako guztizetatik, nik esan dozuzen gauza guztizetatik ondorioztatzen dutena da, zeuk, ez da gizure gobernu osoak, baina zeuk ez tozula ikusten Bidegorri sare bat herri barruen. Nik hori ondorioztatzen dut, lastima da, baina hori zen. Ganera gauzeu txuet. Inde dekun tramoan, erritxarrerik komenteti bakarri da, hor dau inde, baina, asko dinue, hombre, garbitxasuneko kamioi edoanien, kola itzela egiten dire. Baina, bueno, hori beste geuse bada. Eta gorantza eskolatara esan zune, hor, tramo horretan bai badau, ze hor, Bidegorritik ezkerrera dau, momentu honetan itxien dauzena, baina proiektu horretan eskomara beba dau. Hor, eskomara ja lekurik itxia dau, ez 4 metro barik 3 metroko zabalera izango da. Da, 3 metroko zabaleran, da, tramo badau. Hor, baina, rotonda txikitxue dau, han elizie paseutek, elizien pari paseutek, ara arte doie. Da, gero, handik gora, badakiu zelako zabalera dekezan,
errepidiek, edo kaliek. Eta esan dutena pastutan da. Da, ikesien biku, da porutxe da jenti bizikletan ukustie, da hori kultura hori hartzie. Ikesien biko da, kotxiek eta bizikletak eta furgonetak dana batera ibiltzeko beste hiri batzutan ibiltzen dien moduen. Bueno, ni oindala gitxi entere. Betxu, geuzetxuet, betxu. Txain, parkatu. Pleno baten beti edaulan, berbaitzeko, eurretizez idatziz eskatu bida. Beste egun baten idatziz ingure baduzue, preso dago. Parkatu, idatziz eskatute eta zeioeteko eskaeriek. No zein da hori? Gergoizien. Gergoizien. Ni enaz entereu. Osea que... Baina... Beste egun baten, gure baduzu. Niri txatale geu, gergoizien behien egongo zan. Goizeko, bederatzi dikam. Geuzetxuet, niri etxatale geu. Hori arazoa daudela nezimo da? Bueno, beste egun baten bai ez, ni pres nabela izteko, beste egun bat izin biko den. Etxiko dugu. Benetan, etorri urriko abenduko osoko bilkurara. Zat iruditzen errespetoa, zetzin izteko izenaz bakela, baina gara espadan ekarri ingo. Hemen da? Bai, baina, guk ez detu. Arazo da hor. Ez, arazo ez, guk betxu. Guk pleno batera gatozenien, nok eskatu duen ez, teben eskatu, amen okutzen dugu, da ez da barazori berbaitzen izteko, beste kasu batzuten itxidu moduen. Baina noren arazo da? Bueno, bardin da, ni esaten hau, nahi badozu urrungo osoko bilkurara etorri, da tranquil, da zeu guzun beste denpora duko duzu berbeteko. Ondo guzten baduzu. Errespeto falta, nizien. Bueno, nik ez dut betzan errespeto falta danik. Nik ez dakit errespeto falta dan edo ez dan, baina ez dakit arautegiak zer dinoen, eske barruko udalaren arazoa izen da, ez da, herritarrak eskari bat sartzen deu, eta pertsona bat ez daulako jasoten, ez dakit nik zelan kudeatzen dan hori. Nik esan zute, luzetutu duguzu, gure baduzu etorri, baiak gaurrez. Zuk geruko eskatuko zen duen, guk ez dukin hori. Herritar bat naz, baimena eskatu dut, dorko... Bueno, emoten jatzu, baimena badekozu urrongo osoko bilkuran. Baina, baimena ez duzu erantzuten. Nik erantzi dut eta eskatu dut dorko osoko bilkuran. Bueno, gaurko isien eskatu duzu, guk ez duku hori dokumentu hori. Nik dinotzu, niri besta hori arazoa, esan zut, gure baduzu, nahi baduzu, denoa segiuten dizkitu dute. Ez, baina erakusten duzu erantzatile, herritar bat osoko bilkuran. Ez, tranquil. Gure baduzu engo duzu, berba? Etorri abenduko osoko bilkurara. Da, tranquil. Nahi baduzu. Bai, pargatu, Jon, ez dakite, arautegize badau, ez esaten da arautegize, ez emate gulen osartu behar da edo, ez dut ulertzen, enplazati orain abenduko zera, herritarrak berton dozen, ingaize maiganien deko gunien ganera, uste dut horretaz gure dozuela, ez? Eta ez dut ulertuten ze diferentzi dagoen, abenduen egitea, edo gaur egitea, pleno guztize jandabe horregon die, eta momentu erreguta galderatan, galdera gure eta begin, gaize dekogunien, maiganien. Ez dakite, Jon, badau edo, alkatien eskumena dan, berako dauenien hitza emon edo ez emon, edo arautegize dau, eta dino noiz sartu behar da eskaeri, Bueno, egongo da arautegize, da esan dut abenduen, da hori atzera esaten, ze, karo, behitxu, zelan dien geuzek, lehenkoan egon zan mozino bat, da, eske presente dozue bozera mailen batzarrien, bulik establezi irakurri guke eskoaz bosketan. Erretireu, zangoen. Gero bai, ez zangoen erretiretako, ez da? Geuse, nik gure dut, bueno, nik esan dut, badeko la baimena, baina, gaur presente deu, gu eskara entere behin, urrongo osoko bilkuran etorri tranquil, da itxiko jatzu, bale? Bueno, nik uste dut eskandalo bat dela. Tratu hau eskandalo garria dela. Hori bat, gero guk batzordetarako deialdizek jasotzen ez dugulako espagara bertaratzen, geure kulpia da. Ez da korreona eta batzordea
egin egiten da, eta ez da ezer gertatzen. Udalak ez dugu jaso eskari bat, erregistro zenbakize dekona, eta sartuta dauela, udalan funtzionamentu ez dalako egokia, eta nik ez dut uste eskubide dauenik horrelako tratu emoteko. Eta ez ba dabe berbarik ingo, gupe alde ingo dugu. Hori bat zuen alde, baina hori ez da tratu txarra. Hori da, hemen egun bideu xeridade bat, bakizu? Hori egun bideu. Da zuek horren kontra zeuzie.